ikusiko duzue gurekin pertsona askok egiten dutela lan. Jende asko dago, ezta? Bai, lanean, ezta? Claro, lanean egiten dutela. Gure zibersegurtasunaren zaindariak esango dugu, ezta? Orduan, bueno, hemen, bizkor. Juanjo dekozue, Egietik, Euskal Jaurlaritzako informatika zailatik, lau zentro teknologikoetatik egiten dute lan gurekin. Bekam, Bikontek, Ikerlan, hemen Teknaleakoak, eta hor atzean Bikontek. Jende askoren elkarlana dela, ez da? Hori da, zer egiten du jende honek guztia? Bueno, azkenean, zentro teknologikoetatik ikerketa proiektuak egiten ari dira. Eta orduan, hemen danak elkarrekin egotearekin, bilatzen genuena zen lankidetza hori erraztea. Elkarlanean, ez da? Elkarlanean aritzea. Zibersegurtasuna helburu. Hori da. Bueno, segir ezagun, nora joango gara? Orain, eragiketa gelara joan gaitezke. Eragiketa gela. Bai, eta bueno, hemen ikusten duzue, gela honetara sartu baino lehen, ikusi behar duzuen lehenengoko gauza beti da, lez hauen kolorea. Zein koloreta? Berde. Horrek, itxura hona deko, ez da? Berde, ondo, bai. Itxaropena. Orduan, gela hontara sartu aurretik beti ikusi behar dugu zein koloretan dauden argi hauek. Berde daudenean, esan nahi du, barruan ikusten ari den informazioa publikoa dela, orduan edonor sartu daiteke. Beraz gu orain sartu gaitezke. Anbar edo laranja egongo balitz, esan nahiko luke, bertan dauen informazioa ez dela publikoa eta bakarrik gu zentrokoak ikusi ahalko genuela. Eta gorria dagoenean. Eta gorri dagoenean, bazkenean bakarrik baimena daukaten pertsonek ikusi dezakete. Orain berdea dago, beraz, sarra gaitezke, ez da? Hori da, orduan ateak joko dugu. Azmarka... Bai. Berdea dago, baina bazpare atea jo dugu. Bueno, hola, egunon. Kaixo, egunon. Hau da zentroaren zentro. Hori da. Orduan hemen ikusi dezakezue. Mamia, gunea. Kaixo. Lankideak, Eriz. Kaixo, Eriz. Eta Asier. Haupa Asier eta Video Wall dotore askoa. Eta zer egiten da hemen telebista ikusteko, ez? Zain du egiten da hemen di. Bai, bueno, azkenean zibersegurtasuna monitorizatzen dugu azkenean, hori zein dan munduan eta zehazki batez ere Euskadin dauen egoera. Hor mundua, hor Euskadin, Asierri galdetu barri diot zer ikusten duen hemenik ez dudarako. Kutsa gotor bat ematen duenek. Baina ez da kutsa gotorra, azkenean... Berriz ere atzmarka. Faraday... Ui, ezin gara sartu. Oi. A ber, berriz saiatu gara. Hortxe bai. Emozio pixkat ematen da, ezta? Faraday kaiola bat. Bai, Faraday gela bat da. Orduan, elektromagnetikoki isolatua dagoen gela bat da. Eta zertarako? Orduan, zertarako? Batez ere, mugikorrak edo ordenadoreak edo lan aztertu behar direnean, gela hontan aztertzen dira batez ere prozedura judizialetan edo polizialetan. Azkenean, azterketa horiek baldintza berezi batzuetan egin behar dira eta isolamendu elektromagnetiko hori behar dute. Bueno, atea etxiko dugu, probatxo bat egin behar dugulako, ezta? Hau ziberariketak egiteko gela da. Ziberariketak. Orduan, zer egiten ari dira? Momentu honetan erronka bat ipini diegu, hemen dauden pertsona hauei, eta erronka hori da azkenean aplikazio bat dago, diru transferentziak egiteko erabiltzen den aplikazio bat, orduan hemen dauden pertsona guztiek saiatu behar dira aplikazio hori hackeatzen eta dirua lapurtzen. Horregatik daude hain serio. Hori da. Orduen, diru gehien lapurtzen duenak irabakeziko du erronka. Orduan, ariketa honetan, hau talde gorria deitzen da, azkenean gaiztoak talde gorria dira. Beste ariketa mota batzutan talde urdin bat bebai egoten da. Talde urdina egongo balitz, azkenean talde urdinak defendatu beharko luke. Amenatzekoak? Amenatzekoak talde zuria dira. Azkenean da kontrol gela. Orduan hemen talde zuriak egiten duena da apur bat ariketa zuzendu eta begiratu hori. Zeinek erasotzen duen, nork irabazten duen, nork galtzen duen, eta apur bat kontrola daukate. Epaileak nola bai, ez da? Bai. Azkenean, hau entrenamendu moduko bat da, eta azkenean azpiegitura hau, adibidez,
enpresak erabili dezakete, azkenean beren ikerketak egiteko batez ere. Gero erantzun taldeek erabil dezakete preste egoteko, formakuntzarako eta gero hezkuntzarako baita ere. Adibidez, ziberolimpiadak antolatzeko, batez ere umeen artean apur bat sustatzeko, jakin-mina sustatzeko, eta zibersegurtasuna apur bat hori hurbiltzea. Ideia txarra nintzen pentsatzen, norri izango den lapurriko onena. Hemen ingoan ditugun.